Bueno, ba, ni Jon Martínez naiz, baina askok ezagutzen diate txiki bezala, eta 2002 urtetik nabil bakarrizketak egiten, eta gero ja albo batera utzi nuen antzerki munduan gehiago sartu nintzelako, eta aldatzen laguntzen antzerki taldea sortu nuen, eta hiru antzeslan sortu ditugu, lehenengoa bakarrik Oteiza ezberdin gizartea, gero ja saioa arroiorekin ispilua, eta orain hirugarren bat ere egin dugu, justo bukatu egin dugula aste honetan, amets zirkoa salgai, bi urte egon garela honekin ere bueltak Euskal Herri osotik, eta oraingoz ba orain bakarrizketekin ibiliko naiz pixka bat eta antzerkian ba ber poliki poliki beste zeozer sortzen dugun eta ariketa Euskal Herriko txoko guztietara joaten garen. Bueno, ba bakarrizketak euskeraz askotan esaten dira gutxi jende gutxi gaudela egiten eta hori, baina bueno, hori ere jakin behar da antzerkia ere jende gutxik euskeraz egiten duela eta pixka bate nina bien esparruetan da gaztetxe eta taberna eta olako lekuetan ba gutxi, baina bai egia dela bakarrizketak euskeraz gutxitan entzuten ditala, baina bueno, pixka bate erronka hori ere puskatzea dela, ez? Zeren umorezko euskara egin daiteke, oso erraz gainera nik uste dut, eta ikusten da pixka bate alde batetik telebistan lantzen dena, baina bueno, gero antzerkian beste umore mota lantzen da euskeraz, eta nik horri usten diot, ez? Uste duelako merezi duela, eta jendeak errez entzuten du, eta barreratzen du euskal umorea, eta parpillo bat egiten du, normalki. Hemen betaurrekoak ditut, eta hiru dimentsioko efektu bat egingo dugu, hartu zuk, zu izan zera, sorteduna, zu alduzu, bueno, zu jarri. Eta hau, kriston sortea duzute, jarri, zer ikusko dezute, zer nolako hiru dimentsioko efektua jasango dezute zure barrenean. Osea, gero zinera zoazte 13 euro betaurreko gatik, keba txikirekin doain. Eta horretarako, zuk mesedez begiak itxi estudio zu, zuk begiak itxi berari, bai. Berari momentu bat, eta zuk ere bai begiak itxi momentu bat berari. Eta ikusiko dezute ze impresio hiru dimentsioko efektu jasango dezuten zuen gorputzean. Itxi. 5 segundu, 5 segundu bakarrik berdia. 5, 4, 3, 2, 1, kendu. Toma hiru dimentsioko efektua. Ua, ikaragarria egabiri. Bai, hori zaila da, askotan esaten da negarra baino zailagoa egitea dela. Bueno, nik uste dut biak direla zailak, eta zailena nik beti esaten dut herri txiki batera edo gaztetxe batera edo joaten naizenean inork ez dit ezagutzen hor, eta orduan egin behar dena da ia maitemindu pertsonak bezala, eta engantxatu lehenengo 5 minutuetan jendeak zuregan arreta jartzeko eta esateko nondik dijoan tipo hau, eta ja horrekin ja engantxatuta dauzkazunean, ba orduan ja hasten zara tekstua botatzen, eta normalki ba par egiten dute, ja askotan bakarrizketa hau landu dudalako, ez da. Normalki, karo, lehirek entzutzen, jo, txiki, zure bakarrizketa mierda bala, eta bai, baina gauz kultura lugari ikasiko dituzuten erekin. Ba, adibidez, nola esaten da euskeraz pinguinoa? Nola esaten da euskeraz pinguinoa? Arrano pola? Bale, ez dut arrapatu. Bueno, lehenik eta behin ba, euskeraz egitea eta gero ez topikazoetan erortzea, askotan telebistako bakarrizketetan entzuten dugun bezala, ez? Sexuko gauzei begira edo drogei munduari begira edo politikoari ez hitz egiten, eta nik pixka bat nire estiloa edo absurdoa eta erabiltzen dut eta gauz txikietaz eta beti ere euskaldunei gertatzen zaizkigun gauzetaz eta hemen inguruko gauzetaz hitz egitea gustatzen zait, zeren hemen badago materiala haundia horreta gutaz par egiteko ere bai. Eta gero, txikitan, ni gauzak ulertzeko oatzen naiz, 5 urterekin ikastora iritsi eta andereinu, egin dut 20 piezetako puzle hau, 20 egunetan, eta andereinuan jode jon, baina hori asko da, nola asko kajan, bi edo hiru urte jartzen zuen, osea. Bai, batzuk orain arrapatu eta, bai, arrapatu dute, normala,
Ez, nik kontatzen dute nik nahi dudana, eta gainera beti esaten dut bakarrizketetan joaten naizen herrietara ez noala lagunak egitera, horrelatik pixka bat egurra sartzen dut, bai, telebizten agertzen diren batzuei edo musikari batzuei edo, baina beti umore puntuan nola ez. Eta ondo pasatzeko, zeren azkenean taberna batera zoaz edo gaztetxe batera, zuezera inorrezaguna eta egin behar duzuna da jendea, asunto honekin behintzat, umore esparrez lehertu, eta ahalik eta gehien hori saiatu egiten, eta ahalik eta tontakeri gehiago esan, eta broma gehiago egin, eta ahalik eta umore absurdo gehiago erabili, jendeak par egiteko. Bon, ez ia inoiz, bai, behin bain urretxun batek botella bat botazidan zehoz esan niolako hola, baina bestela ez, normalki jasaio asko egin ditugu eta bueno, badakigu non dagoen limite gorri hori, ez? Eta hori jebia ez bazan, gero irakasleke guardian edari bat ematen ziguten laguntzeko asmoarekin. Eta edari hau ez du ez da Josu Eskorbutok probako, ozera. Oaz ez zeate edari hau. Eta, grabatu ondo, bai. Edari hau, tantz. Zegoen naranjazkoa eta limoizkoa. Hau edan, tio, hau edan. Eta komunetik berazoaz, bi egune ostean, ozera. Ez, egin ditute, oen dela urte batzut, hasi naiz antzerki munduan eta bakarrizketak egiten, eta bai. Textu ezberdinak landu ditut, orain pixka bat nabil bakarrezketa honekin mila zien bai ezparrez lehertu dela Euskal Herriko gauzetaz eta hemen goizenetaz, Euskal Abestietaz eta baita ere nire eskola garaietako historietaz eta hori. Eta orain hori lantzen dut, baina baditut beste bakarrezketa batzuk lanari buruz edo orain bat idazten ari naiz berria mendik korrikalari horiei buruz, orain oso modan dagoela mendira korrika jutea eta guzti hori buruz. Eta bueno, segun garaiaren arabera idaz ditut gauzak eta gero probatzen noa eta ikusten dut zer dijoakion ondo bakarrizketari edo ez eta gero erasten joaten nahi zaio edo ez. Bueno, ezker mila benetan, etortzeagatik.